mugak eta kostaldeak zaintzeko Frontex agentzia protesten artean Iruñean batzartu da. Europako agentzia boteretsuena da, aurrekontu mailan eta langile kopuruan handiena. Botere handi batekin erantzunkizun handi bat datorrela dio esaera famatuak, baina Frontexen kasuan berezkoak dituen gardentasun eskasiak, kontrol gabekeriak eta ustez Europaren bihotzekoak diren balore eta eskubideen zapalketak erakusten dutena beste zerbait da, erabateko ardura gabekeria. Bere egitekoa mugak zeharka ezin bihurtzea da Europako arrakalarik gabeko gotorleku gisa eraikitzea, oinarrizko giza eskubideen enbarazutik gabe. Frontexek eta hura babesten duten gobernuek tresna indartsuak dituzte, erantzunkizunez erabiliko balituzte, Europara sarrera segurua ukatzen zaienentzat Mediterraneoa ez litzateke hobi komun bat bilakatuko, hori delako egin dutena beren egitekoa gora bera. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, gaurkoan Frontex agentziaren bilkura izpide. Goitik bera beltzez jantzitako pertsona bat esku batean sega eta bestean diruz betetako maletatxoa dituena. Horrela irudikatu zuten heriotzaren figura hainbat kolektibo antiarrazistak atzo Iruñean antolatutako performance batean ikusi. Frontex 2004an sortu zen, Europako mugen kontrola militarizatzeko. Guk berri hori aldarrikatu nahi dugu pertsona guztion migratzeko eskubidea, eta Frontex horren aurka egiteko sortu zen. Gaur hona ekarri dugun eredua da guretzako Frontex bera dena, heriotza bera, bere atzetik arrasto luzea uzten diguna. Gonbidatu nahi zaituztegu ere guztioi bihar burutuko den elkarretaratzera, 7:00, hemen Baluarten. Frontexek irudikatzen du Europar migrazio politikaren alderik ilunena eta mespretxagarriena. Politika migratorio arrazista bat oinarritu egiten dena migrarien larruaren kolorean, kasu askotan, eta azkeneko urtean bereziki ikusi egin dugun bezala. Bestaldetik atzo burututako bilkurez Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusia oso kritiko agertu da isuriak zerora murriztea helburu duen ekonomia eredu baterako trantsizio energetikoa blokeatzen saiatu diren konpainia handiekin. Excellencies, our world is becoming unhinged. Geopolitical tensions are rising. Global challenges are mounting, and we seem incapable of coming together to respond. We confront a host of existential threats, from the climate crisis to disruptive technologies, and we do so at a time of chaotic transition. At the beginning of the 20th century, Europe had numerous powers. It was truly multipolar, but it lacked robust multilateral institutions, and the result was World War I. A multipolar world needs strong and effective multilateral institutions. Yet, global governance is stuck in time. Look no further than the United Nations Security Council and the Bretton Woods system. They reflect the political and economic realities of 1945, when many countries in this assembly hall were still under colonial domination. The world has changed. Our institutions have not. Bestaldetik, gaurko egunean onartu da behin betiko Kongresuan hizkuntzako ofizialak erabiltzea ahalbidetuko duen erreforma.
aldeko aurrera pausoa eman dugu. Gaur, euskaldunok beste espazio bat irabazten dugu. Gure hizkuntzari prestigio eman eta 4 haizetara zabaltzen jarraitzeko. Jo avui aquí parlaré en català, primer perquè puc. Euskal Herrian, euskaraz bizi nahi dugu. Moztua izatearen beldurri gabe lehenengo aldiz. Gure ama hizkuntzan aritzea. Sorte handia dugu. Hau da egia. Espainia hizkuntza komun bat partekatzen dugun komunitate politiko bat delako. Politika arloko gaiekin jarraitzeko Gasteiza joko du orain bertan baita Nerea García lankidea berri gehiagorekin izan ere atzoko egunarekin Arabako batzar nagusietan banaketa egin dute eta presidentetzak osatu dituzte 12 dira hauek eta 2 geratu dira Euskal Herria Bilduren esku. Ordea alderdiak 3 batzorderen presidentetza dagokiola adierazi du eta EAJ, PSE eta PPren arteko ituna kritikatu du. Nerea Garziak kontatuko digu gehiago. Alderdiak oharbidez kritikatu du EAJak, PSEek eta PPek ituna egin dutela eta EH Bildu presidentetzen banaketatik kanpo utzi dutela. EH Bildu Arabako batzar nagusietako 2. indarra da, beraz 3 presidentetza dagokio, baina 2 baino ez ditu izango. EAJak 6 batzorde zuzenduko ditu eta PSEek eta PPek 2. Arabako batzar nagusietan batzordeen presidentetzen banaketa egin dute asteazken honetan. 12 batzorderen presidentetzak osatu dituzte, EAJak 6 batzorde zuzenduko ditu, PSEek, PPek eta EH Bilduk 2. EH Bilduk enplegua, merkataritza, turismo eta foru administrazioa eta garapen ekonomikoa eta berrikuntza zuzenduko ditu. Alderdia kritikatu duenez, batzar nagusietan 2. indarra denez, 3 batzorderen presidentetza dagokio, baino 2 baino ez ditu izango. Eba López de Arroyabek azpimarratu duenez koalizio jeltzaleekin harremanetan jarri zenerako dena banatuta zegoen. EAJak aldiz ezeztatu egin du López de Arroyabek esandakoa. Joseba Diez bozeramaileak adierazi duenez, talde guztiekin negoziatu da banaketa bidezkoa bermatzeko eta ukatu du PSE, PP eta EAJaren akordioa. Gaizlatuta berriz Gasteizen garela aprobetxatuta, ura bere bidean koralaren estreinaldia irailaren 23an izango da Buesa Arenan. Nerea García. Hala da, bai, 2 egun soilik falta dira ura bere bidean koralaren estreinaldirako. Arabako hainbat abesbatza izango dira larunbatean Buesa Arenan eta oso ezagunak diren euskal kantak interpretatuko dituzte. Hori bai, aurretik hainbat entzegu egin dituzte ikuskizun ikaragarria egiteko eta arratsalde honetan Buesa Arenara bertaratuko gara azken entzeguak ikusteko. Unkigarrixe da ikustia zelan egongo garen danok elkarrekin Buesa Arena hortan kantatzen, ez? Eta uste dut askotan ez dala ikusten abesbatza txikietan itzen dan lana, horratzien dauen esfortzu dana, eta eskerrak emuti egurot, bisibilidadi emuti arren, baina batez be ilusinue piztiarren abesbatza horreitan dauzen kantari danei.
bada estreinaldiaren esperoan gizarte arlora salto. Gaur iraiako 21 Alzheimer gaixotasunaren nazioarteko eguna dugu. Nerea Garziak kontatuko dizkigu gehiago. Munduan 50 milioi pertsona inguruk Alzheimerra pairatzen dute. Gainera gaixotasuna ager daiteke sintomak agertu edo ezagutu baino lehen. Hori kontuan izan da 2050 urterako aurreikusten dute Alzheimerra pairatzen duten pertsonen kopurua 3koiztuko dela. Sumando memoria y corazón. Hablar de innovación, aunque en ocasiones pueda sonar hueco, porque no se ven los resultados y avances que anhelamos, es hacerlo desde el optimismo, desde la convicción de que las respuestas llegarán. Es hacerlo desde la resiliencia. Aquí nadie tira la toalla. Aquí nadie tira la toalla, sino que nos aferramos a ellas para buscar nuevas formas de avanzar, para conseguir mejores condiciones de calidad de vida para las personas afectadas por el Alzheimer y otras demencias, y que en Álava, como bien sabéis, ya son 7.000 personas. Gizarte arloko gaiekin jarraiki mugimendu feminista hasia da motorrak berotzen azaroaren 30ko grebari begira eta ekitaldiak egin ditu Hego Euskal Herriko hiriburuetan zaintza eredu kapitalista, rasista eta heteropatriarkala gainditzeko eta zaintza eredu publiko eta komunitario berri bat eraikitzeko aldarria eginez. Askotarikoak izan dira mobilizazioak, baina zaintzarako eskubide unibertsala izan dute denekar bat. Uste dugulako Estatu espainoleko eta Europar Batasuneko migrazio politikak ondorio esanguratsuak dituztela egungo zaintza sisteman. Erresidentziei erreparatuz aipatu nahi dugu geroz eta privatizatuago dagoen eremua dela. Guk sistema publikoa indartzea eta zaintza zerbitzuen privatizazioarekin amaitzea exigitzen dugu. Con una responsabilidad social y recae sobre las mujeres. Bestaldetik alardearen auzian irtenbide justu bat nahi duela adierazi du Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiak. Era berean prest azaldu da bidean laguntza emateko. Edonola ere ez du esan parekidea eta publikoa izan behar duenik Udane Arbeo. Hondarribiko alarde egunetik 2 aste igaro dira, baina zer esana izaten jarraitzen du. EAJko ordezkari batek aurreneko egintzion harrera Jaizkibel konpainari, Eider Mendoza aldun nagusiak, naiz eta Hondarribiko EAJ etzen desfile parekide agurtzera joan. Gipuzkoako Foru Aldundiak Martin Garitanoren agintaldian ere harrera egin zien Jaizkibeli, beraz ez da aurreneko aldia izan diputazioarentzat. Ikus daiteke aurrera pausoak ematen ari direla alarde publiko eta parekide baterantz, naiz eta ibilbidea luzea izan den honaino heltzeko. Testuinguru honetan Jaizkibelen aldeko Mendozaren keinu eta gero, Gipuzkoako batzar nagusietara eraman dute eztabaida. EH Bilduko batzarkideen Garoaleko onak galdetu dio aldun nagusi Eider Mendozari Hondarribian alarde publiko eta parekide bakarra sustatzeko Gipuzkoako diputazioa legegintzaldi honetan zer egin asmo dituen. Zer egingo duzu Hondarribian alarde publiko parekida eta bakarra izateko? Mendozak erantzun dio aldundiek gai honi irtenbide bat emateko konpromisoa duela. Gai hau oso konplexua dela eta gai konplexuen aurrean ez daudela errezeta sinpleak, baina konpromisoa daukagu gai honi irtenbide bat emateko. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere badu konpromiso hori. Gaur egun elkarrizketarako prestutasuna adierazi duen jendea dagoela adituta aldundiaren apustua aitortzarena izan da. Eta egoera horren aurrean guk egin dugun apustua zein izan da aitortzarena. Eta aurtengo keinu hauen ondoren zer? Aldun nagusiak espero du keinu horiek balio izatea elkarrizketarako. Prest gaude, behin betiko konponbide bat emateko egoera honi, eta konponbide horrek behar du izan justua eta behar du izan bidezkoa.
Konponbide bat lortzen laguntzeko prest dagoela esan du Ahaldun Nagusiak, baina ez du esan parekide izan behar duenik alardeak, ez da publikoa izan behar duenik ere. Gure sarea elkarteak emandako datuak gordinak dira, 5 aurretik batek jasaten ditu sexu abusuak. Desgaitasunen bat dutenen artean, 2 neskatik batek eta 3 mutiletik batek jasaten ari da, edo jasango du sexu indarkeria 13 urte bete aurretik. Gauzak horrela, adingaben kontrako sexu abusuei nola aurre egin, azalduko du UEUren jardunaldi batek urriaren 7 Iruñean erne. Honekin ekonomia arlora salto, uztailean egin zuten lehenengo saiakera, eta irailean ekin dute bigarrenari. Kaleratzeak stop plataformak mozioak aurkeztu ditu bigarren aldiz Bizkaiko, Arabako eta Gipuzkoako udal nagusietan, oporraldian euriborra 4,25 igo dela adierazi du erakundeak, eta berriro abiarazi uztailean hasitako mozio kanpaina. Helburua da Eusko Jaurlaritzak udal horiek tentsio handiko eremu izendatzea, eta merkatu pribatuko alokairuen prezioak apaltzea. Lan arloko gai helduta berriz laneko ezbeharrek 3 langileren bizitza eten dute aste honetan. Azken istripua gertatu zen Fiteroko nekazarien kooperatiban. Lekukoen arabera, bere mastietako ekoizpena kooperatibaren biltegi batean nola deskargatzen ari zen begirari zen nekazaria. Mahats guztiak erortzen ez zirenez, pala batekin bultzatu nahi izan zituen, baina orduan oreka galdu eta 3 metrotik erori zen. Eren egun berriz Gasteizko Galtzagorri aur eskolako ordezko hezitzaile bat hil zen trafiko istripuz, lanetik etxera zihoala Amurrion 32 urte zituen. Labek hezitzaileen desplazamenduak gutxitzeko berehalako neurriak hartzeko eskatu du, eta elak lanpostuak egonkortzeko eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, langileen behin-behinekotasunak joan etorriak ugaritzen eta istripuak eragiten dituelako. Elaren zenbaketaren arabera gutxienez 10 langile hil dira aurten initinere gertatutako istripuetan. Aste hartan ere izan zen istripu hilgarri bat Adunan. Sagardotegi baten lurretan sagarrak biltzen ari zen 35 urteko langile batek gidatzen ari zen traktorearen kontrola galdu zuen aldapa apiko batean eta ibilgailuaren eta zuhaitz baten artean harrapatuta geratu zen. Aldiz lan gatazketan Nekaner enpresako langileek lehenengo greba eguna dute gaurkoa eta bertan diharduten 158 beharginek bat egin dute deialdiarekin. Hilabete hasieran zuzendaritzak jakinarazi zien fabrika ixtaren erabakia enpresa errentagarria ez dela argudiatuta. Aitzakitzat jo du hori beharginen batzordeak eta beste irtenbide bat negoziatzeko eskatu dio multinazionalari.
greba eguna da, esan duzun bezala, eta langile guztiak momentuz ez da sartu inor fabrikara, bakarri daude zuzendaria eta rekursos humanoseko zuzendaria. Esatea, pasan astean Frantziatik erantzun digute gure eskaerari, esanez, ez dutela asmorik gurekin hitz egiteko, 6 hilabete honek pasatu arte. Eta, beste egunean esan genuen bezala, hortik doa gure indarra, ez badigute esaten gurekin komunikabide bat irekiko dutela, gure indarra hortik joango da. Eta grebez Euskal Herriko Unibertsitateko ordezkoen egoera salatzeko irakaslek greba egingo dute urriaren 11an. Labek, Elak, Estilasek eta Komisiones Obreasek 5.500 langile deitu dituzte lan uztera. Halaber, gogoratu dute lan baldintzen okerragotzea ez dela orain gauzia. Lan gatazken bueltakoak aipatuta festa giroan sartuko gara, izan ere asteburu honetan San Fermin txikito ospatuko da Iruñeko Alde Zaharrean, naiz eta txupinazdoa bihar eguerdian botako den, gaur arratsaldean bertan kontzertuak izango dira Hezkuntza plazan kokatu den festa gunean. Leire Martinez lankideak emango dizkigu festaren xehetasunak. Heldu da udazkena iragartzen duen festa Iruñara, Alde Zaharreko festa txikiak. Iraileko 3. asteburuan aldapako San Ferminen festen txanda izaten delako. Batzutan bero eta bertze batzutan hotz handia egiten duena. Hotz edo bero, dudari gabe parte zaharreko karrikak biltzen dituen festa herrikoia da. Hortzegun arratsetik, kontzertuak badira ere, txupinazoa hortzira eguerdian izaten da. Hamaiketakoak, txistorradak, txokolatada, kaldiko edatea, bazkari herrikoiak, kaldereteak, zizkamizkak, aperitiboak, zintzur bustitze eta jatekoa ezker eskuin.